Kaixo. Apa. Jo. Zer egiten duzu hemen? Gaur goizean arazo bat izan dut. Argazki batzuk egitera joan naiz, uniko lan baterako, eta... Atxilotu egin zaituzte. Bezero batek esan dit. Komisarian sartzen ikusi zaitu ertzain batekin. Ama, nik ez dut ezer txarrik egin. Ez duzu ezer txarrik egin. Eta epaiketa bat izango duzu autoritateari kontra egiteagatik. Nola? Ama, Odeik bere lana defendatu du, besterik ez. Zuet zaite sartu. Odei nahiko heldua da bere burua defendatzeko, ez da? Eta zuk? Zergatikan esan diguzu gezurra? Zergatikan ez diguzu esan komisarian zegoela? Torpegira begiratu izketan ari naizenean. Baztenekien eta eskutatu egin diguzu. Eta zerbait larriagoa izan balitzer. Orduan eretzen nuke esango? Zigur ez. Ama, Taniak ez du ezer egin. Bazken aldia izan dadila, gure bizkar jokatzen duzula. Argi dago? Baina nik esan diot ez kontatzeko. Bagaizki egina. Zer pentsatu ote du komisarian sartzen ikusi zaituen jendeak. Hori da zuretzat artista izatea, legeari par egitea. Eta hurrengo batian arazoren bat baduzu, niri esan lehendabizi. Argi dago? Venga, orain ospa, lanean ari gara. Agur, ama. Aio. Agur. Sentitzen dinot bronka. Bueno, lasai, pasatuko saiok. Eta orain argazkiak egotzera. Zer? Salbatu egin dituk? Bai. Ez diate bat txartelaken? Bai, baina aldatu egin dinat.